begira disimulau tira nahi baitute gitarra hau bezelakoa beti zu klubekoa Eurovision degu gaur ezkion botoa eman dezakezu edoainik otamotz.cometik autobusen etorri gera pozik pitun furgonetan aiago nuenik gaur eguna atzeko sagarrak txarrak zuko egingo ditugunak jotxalo artez eta sagardoa ea merezi dezuen edo ez Azkak abandonauta hain gaude umezurt Malkoetan urtuz Aixa ordeztu gaitu biezkiota restuz Dene zuen erruz Baina lasai ez zine barriko lezeu Amabitako etxen neun beharri Hobeto gaude bakarri Guri erakutsitakoa aizu Gaurkon majo damutuko zaizu Gaur da eguna, atzeko sagarrak, txarrak, zuko egingo ditugunak, jotxalo artez, eta sagardoa, ea, merezi dezuen edo ez. Akolitok egingo dute kakasoinen, mikroaren atzen, tranquil pitosi dataia praktika hartzen, pañalak aldatzen, eta epaileak, Aze bi Brad Pitt, Angelina Joli izaten dakit nik Gero gungo gea bakarrik bueno, alto zuen nere zeate Ligatzen soilik usteizu eta azkarate Usan sekula, ez indisimula Ola, ondo pasatzen degula Baina jakin, hemendik aurrera Gukin bromarik ez dagoela Tente dakar gulepoa Asbedi bertso jokoa Hemen gatoz etxekoak Eta erdi etxekoa Eta erdi etxekoa Asbedi bertso jokoa Hauten olako sorpresa Ez daukagulan erreza Eskertzekoa herriak, eskaintzen digun babesa, eskaintzen digun babesa, ez daukagulan erreza, gora gu eta gutarrak, ez dio itxasoarrak, bildu dien herritarrak, eta gutarkan botarrak. Atzean ze irudama, eman nahi lukete dana, majo damutuko zaie, taldetik bota izana, taldetik bota izana, atzean ze irudama. Ta beste irukotea, atze talde arlotea, bertsoa baino nahiago, dezue barrikotea, azte talde arlotea, gora gu eta gutarrak, ezkio itxasoarrak, bako entrenatu gaitu, artista urretxuarrak. Urretxualdeko perla, ez denan ekatzen bela, ea gaur ematen duen, txapeldunaren nibela. Txapeldunaren nibela, urretxualdeko perla. Txapelak ez dit ardura, alare ez egin duda, aurtengoan joango naiz zuekin gaztelekura. Zuekin gaztelekura, alare ez egin duda, gora gu eta gutarrak, ezkio itxasoarrak, igartu behitin sagardoa.
bihar gure laguna, aurrez erosi deguna. Urgai azpikoan partez, gaiak esan dizkiguna, gaiak esan dizkiguna, itxi ardegu laguna. Egon zaitezte horretan, aldatu ditut gaur bertan, baina urdai azpikoa, ona zegoen benetan, ona zegoen benetan. Egon zaitezte horretan, gura gu eta gutarrak, ezkio itxasoarrak, igartu deitin txapeldun, bizurtu diren gizarrak, gora gu eta oilarrak, euskadu gangarrak, eta atzeko sei horiek, izugarrizko kalparrak, gora gu eta guntarrak, ez dio itxasoarrak, igartu behitin txapeldun, bihurtu diren oliarrak. Txapela, txapela, sagar artean dela, txapela, txapela, hirukote itzela. Gaurko erronkan ere jokua hasi da, ea zemuz joaten den gaurko partida. Zerbait asmatu nahian elkarri begira, amez guztiak egi izango balira. Ia txalo guztia guretzako dira. Txapela, txapela, zagar artean dela. Txapela, txapela, hirukote itzela. Ezkioko taldea debutari gizan, bi ezkiotarreta ondoko atrazan, goierritar petoak digutela esan, favoritoak zuek naiz orain gozi izan, irabazi ezean, tristea izango zan. Txapela, txapela, zagar artean dela, txapela, txapela, hirukote itzela. Neska hauen taldeak, oain behartzuna, behartzuna. Tiste xamarrak daude, azkarate juna, ber gutxia besten dute, hori detentzuna. Berazan taldearen aberastasuna, gutxieneko dute nahiko osasuna. Txapela, txapela, sagar artean dela, txapela, txapela, hirukote itzela. Txapela, txapela, sagar artean dela, txapela, txapela, hirukote itzela.